Aldegunean udara, gozatzen dugu topera, ta azkenik oitzen gera, lagunekin egotera. Hainbeste txosna taberna, trago eta egoera, olako mozkorraldian, murgiltzen dela norbera, eta orain pentsatu dut, nora sartu aiz ospera, desmadratuta ibili, naiz urteroko antzera, orain ia azarora, ailegatuta atzera, kreditua bukatu zait, eta zu agertu zera. Barra ertz baten zugana, hurbildu nintzen pikaro, ta tabernan hasi zena, nere gelara igaro, berriz topatu ginenta, berriro liatu klaro, baina lehen uztaila zena, orain ia da azaro, ta ospatzeko hartu nahi, nituzke 11 trago, bestelaren naiz ibili, izan geran año paro, zuri begira jarrita, pentsatzen hasita nago, etzerala udarako, mozkorraldi bat gehiago. Pertsonak ez du askorik behar izaten zoratzeko, nik bertxotan segi nahi dut, orain arteko antzeko, badakit ni enaizela, motela edo etxeko, ez daukat gogorik inork, neri lepotik heltzeko, laztana loriak udan, lehen entzun dira kompleto, ta sekula enaiz izan, ni erromantiko peto, baina gogorik ez daukat,
distantzian egoteko, zugabe bizi naiteke, baina zurekin hobeto. Nola